Guztioi eta ongetorriak Xaloa telebistara, uztailak 13 dugu gaurkoan osteguna, eta egunero bezala Iruñeko kaleetatik ibiliko gara, eguneko giroa ikusteko. Bakaletik egon dela, Beñatekin topatu gara eta iparraldekoa zara, ez da? Bai, bai, ni sortu naiz Donibane Lohizunen, eta bai bat gara berrogoi urte espetan bizi. Baina eskorerian, bai, iparralden. Eta ze ari zara hemen, Sanferminetan? Bai, eta baina bada jende asko, demora edere edera dela, gu maitetugu ibilaldia demora ekin, ba, hemen, eta nire bat gizu, Nafarra emaitu tainiz eta egualdean ere. Iten dut, badut taldea ikin eta hemen kantatzen dugu eta tamura daan eta gero taldea ikin. Hola. Txistua jotzen. Txistua jotzen eta batzuan ere xirula ere. Hola. San Ferminetara etortzen ez da lehen da biziko aldia? Hola, hemen go txistuariak etortzeko hemen. Badela besta. Besta hona bada bai bigarren aldiz eludila. Bigarren urtean, bakatu. Eta haiekin nahi ikasi dute gue musika, temorako musika, tamborako musika. Eta ina duke hemen jo, eta horiek ere guekin jo, denak elgar. Oada, inik uste mundu guzietan, oada hobena denak elgar behar du bizi, eta jo. Eta gaur zera ingo duzue, jo eta jo, edo? Ba, eta gero nik uste iru eterditan, badu baskari, non ez dakit, baina Hora, surpisa! Ba, osondo pasa! Ba, milesker eta zure gere, milesker egin zure! Thank you.
Eta kalez kale aritzen garen moduan, oraingoan Soleaga kalera etorri gara, zaldiko maldiko elkartera, bertan Arturo Kampion Euskaltegiko irakaslea dugu, Lizar, eguerdion, zer moduz da San Fermina? Bueno, ongi, bakizue lan egiten dugunentzat, pixka luze, baina, bueno, ja, gutxi falta denez, pozik. Oso, nola doaz, bueno, hementxe barra jartzen duzu, egunero lantalan ibiltzen zarete, jendetsuak dira, ez? 2017ko San Fermin hauek? Bueno, batez ere seian eta asteburuan izan dugu lan desente eta astean zehar pues, bertako jendea eta gutxixago, baina bueno, egin dugu lan bai. Eguerdian pixka bat eta atxaldean gutxixago igual. Orain egunez gehiago ibiltzen da jendea ustez. Zer da eskaintzen duzuen azaldiko? Bueno, euskaraz festa egiteko leku bat, hori garrantzitsuena eta jatekoa ona, giro ona, dantzatzeko aukera eta musika kontzertua, bueno, rap kontzertu bat egiten dugu urte oro, euskal rapa eta bertsolariak ere izaten ditugu, bueno, eta egunean zehar trikitilariak, txistuak, bueno, Iruñaren kalean egoten den musika guztia. Gaurkoan gainera atun jana duzu, karrikirik antolatzen duen. Bai, etortze dira, uste du, ezakit, Bermeo aldetik, ez, ondarrutik etortzen dira atuna prestatzera eta hor dituzu, joan beharko duzu. Bueno, berehala joanen gara ikustera ea zer duten. Bestalde, Lizar, izan duzu aukera San Ferminetaz gozatzeko edo egunero lanean egon zara? Bueno, iaia egunero, seian pixka gozatu nuen, baina zazpian goiz lanera torre behar nuen ez gauza gutxi eta beste egun batean eguerdian ibili nintzen pote pare bat hartzen, baina gutxi. Gaur da, ea, gozatzeko eguna. Ea. Bueno, ez dizugu ja denbora gehiago kenduko. Mila esker, animo delitzen diren bi egun hauetan, eta ongi pasa. Vale, mila esker, adio. Eta horrengoan, esan dizuegun moduan gaur atun jana eginen dute zaldikon, eta karrikiri elkartea da horretaz arduratzen den, eta hemen txadugu Silvia karrikiri elkarteko azer moduz doaz prestaketak. Ja martxan dago atuna? Gaixo egunon, bai, dena ja martxan dago, ondarrutik etortzen direnak heldu dira, urtero etortzen dira eta gaina oso jente formala da eta benetan eskertzeko modukoa egiten duten lana eta bueno, ikusten alduzu ja hor dana martxan dagoela. Gainera, atuna modu desberdinetan dastatzeko aukera, ez? Egonen da, kontatu zugun ondarruk bestaldian. Ba bai, hola egiten dugu eta horrela egiten ari gara orain dela 22 urte. Lehendabizi egiten dugu atuna entzalada, bi mota, entzalada atuna eta beste bat letxugarekin, gero egiten dugu marmitako, gero egiten dugu atun errea tipularekin, eta bukatzeko atun sorbetea. Bueno, gonbidatuko diguzue guri ere, edo ustu jaz dago laukerarik, ez? Zarrerak berehala agortzen dira? Zarrerak berehala agortzen dira, baina horrek ez duzen nahi zuek etortzen balin bazarete, ba, gonbidatuko zaituztegu gainera plazera hundiz. Asi que goze balin bazarete iruterdi aldera edo, etortzen alzarete, eta zeo zer jango duzue. Zongi, hemen txemontatuko duzu mai guztiak eta kalean bertan. Bai, gure aldiak gaur laguntzen du eta bera hori bai izan dela guretako beti sorte honaz eta bai. Beti urtero oso gure aldi hona egiten du arrantzale edo atun janarekin. Orduan, montatzen ditugu alde batean 10 mai eta bestean 6 eta hor mai bakoitzean 8 lagun. Eta orduan horrek esan nahi du, 128 lagunendako tokia badagoela. Sarrera guztia salduta daude, eta gero beste maitxo bat montatzen dugu langileentzat. Ezaugarri bereziena da, euskaldun jendearentzako egindako bazkaria dela. Hoxe. Beraz, euskaraz hitz egin nahi baldin badugu, leku aproposa. Hori da, gu jartzen du, edo hasieratik ere, orain dela 22 urte, jarri genuen baldintza bakarra. Bazkari ontara etortzeko, euskalduna izan behar. Hori da gainera, azken finean, karrikiri elkarteak da urtean zehar hainbat ekitaldi eta egiten ditugu hemen Iruñan. Eta orduan, San Ferminetan, olako bat pentsatu genuenean, esan genuen, bueno, erdaldunak esan dezagun, edo nora joaten aldira bazkaltzera. Baina gure bazkarira bakarrik euskaldunak etorri ahal izango dira. Bueno, improvisazioa badakegu San Fermietako protagonista dela, furgoneta bat hartze dugu, beraz ez dizugu denbora gehiago kenduko, mila eskerron egin eta ongi pasa. Bale, mila esker zuei. Eta horrengoan, nazio horrean, mentsa aurkitu dugu eneko sukaldaria. Zer moduz? Oso ondo, oso ondo. Urtero etortzen zara atuna sukaldatzera? Bai. Urtero ja daramago 21 urte. Osa, nundik zatoz, ondarrutik. Ondarrutik. Eta nola prestatzen duzue atuna? Bueno, errazaldi guztu. Hemen daukagu atuna, ja ebakita,
Eta hemen erretzen dugu, ojalean, ikatzakin, eta gero hemen dago marmitakoa. Hau ekartzen dugu egin da, bizka, ondartik. Hemen ez daukagu denborari egiteko marmitako osoa. Denbora desente behar da, marmitako egiteko. Egun dugin launentzako bai, ze jende asko da. Nola prestatzen dituzu plater guztia, gero ere, ensalada ere egiten duzu, ez? Bueno, hori karrekiriko egiten dute. Gu bizkat bakar egiten dugu marmitakoa eta atuna erre. Bera egiten dute ensalada. Atuna ondarrutik zuzenean? Atuna ondarrutik zuzenean, bai. Atzotik, atzo sartu zen eta gaur hemen daukagu ja. Bueno, gaur bazkaria prestatu eta gero ze badaukazu planik, parranda pixka bat egiteko aukera egonen da? Zeo zegoten da, ez asko, baina zeo zegoten da. Hemen gelditzen gara, baina behin etorritan ondarrutik, hemen ipintzen digute hori bat, etxe bat loiteko, eta bihar, otxera berriz. Izen malagun etortzen zarete ondarrutik bazkaria prestatzera? Online gortean bi etorri gara bakarrik. Bestetan gehiago etortzen da, baina on gortean bi etorri gara. Ikusita hogeita bat garren urtea, hogeita bigarrena duzuela. Hogeita bat uste da. Ja, esperientzia asko, San Ferminetan? Bai, bueno, bai, nahiko bili gara, bai, nahiko bili gara. Egun nahi oso berezia izaten da guretzako ere. Zer da gehien gustatzen zaizuena? San Ferminetan? Ni uste kaleko giroa, dala politena, bai. Kalean egoten den giroa izaten da, nire ustez politena. Gaur Iruña iaia kostaldeko hiri bihurtzen da, ez, atun janarekin? Bai, bai, pila bat jente dutzen da, honetara. Ba, bueno, berezia da. Arrakasta bintzat badu. Bai, bai, hemen, elkarte txiki honetan, bai. Oso, geniko, bueno, ba, utziko zaitugu, ea janaria erre behar den. Espera, zet. Mila esker eta ongi pas. Zuei, eskerra esker. Eta horrengoan, zaldiko maldiko barru-barrura sartu gara, eta hemen txaurkitu ditugu Arturo Kampion Euskaltegiko ikasleak eta gainera txanda egiten. Hemen txezukaldean atope. Zari zarete egiten gaur goizean? Pues bueno, pintxo eta lagundu pixka bat gure irakasle. Bai, gure irakasle hemen dago, eta gu, pues, lagundu pixka bat. Bai, Lizarrez, lehenago erarekin egon du gara. Oso, gita gaurkoan, ze ordu arte egon barzarete? Irurak arte, irurak. Baita tardietatik, pues, igual... Bai, atun janan, bai? Bez, guketzera, guketzera, bai. Bai, bai. Bueno, zer moduz doa euskeraren ikasketa? Ikasi eta ikasi? Bai, baina merezi du, euskara ikastea, Zema denbora aramazue? Agian batzu gehiago, bestatzu gutxiago? Pues, ez dakit. Aurten hasi zarete edo, ez? Bai, urte batzu, bai. Urte batzu, bai. Bueno, ez dizugu jagio molestatuko, zeren lanean zaudete. Beraz, mila esker benetan, ongi izan, eta animo. Vale, eskerri askera.